1908 arrazoi askogatik oso importante izan zen Euskal Herrian, ezta? Bai, klaro. Nik uste dut, ez bakarrik euskara batutik, Ez. politikatik bai. Politikatik, da represio ekipe bai. Represio bat egon zen... Arantzasun egiten du Euskaltzaindia Biltzarra 1908an, Bai. Excepzio legea zegoelako Gipuzkoan, eta zin zara. Gipuzkoan, bai. Eta... gobernadariek esantzen ezerari, Antonio Arrueri, bueno, eiteko, arantzasun egingo zen, Biltzarra ostantzin bai, baina, klar, suprimidu zen azkeneko deklarazioa. Azkeneko deklarazioa zen Unibertsitatean eiteko, Oñatiko Unibertsitatean. Amaierako, akto solen. Da, klar, Gipuzkoan ez ezinoko legepien. Oñatiko jaizek, San Miguelak. San Miguel urrengo gomeka erosta izai. Eta jentie detenidute Oñati. Batez be, gaztiak. Orduko azkenin etzan, da, etzan sinatu deklarazioa. Urrengo batzarra egin zen Astolan, Abadiño, liburu azokarekin batera. Astolan sinatu zen deklarazio hori, Astolan firmatu zen deklarazioa. Batasun deklarazioa, ez arantzasun, Oñatina eiteko zana, baizik eta Astola Abadiño.